Gazte eta aurra asko inguratu dira bai Bilboko eta baita Donostiako emanaldietara. Goizeko 11etan izan dira lehen paseak eta bigarrenak eta azkenak bihar izango dira 4 hiriburuetan. Guztira 5 luzemetrai eskainiko dira. Batzu dira zinemasko programan atera direna, adibidez Zarafa, Enderen Jokua, Keriti, Zipizape, eta Aita Zonbia naiz, adibidez, bada hemen eginakoa. Bertako zein kanpoko filmak izan guztiak euskeraz emango dira, eta hori bai, euro baten truke. Zerbait gertatzekotan dago. Diru bilketa ez zen helburua, ez? Baizik eta hori, jendea zinema aretoetara eramatea, ez? Umei plana ona iruditu zaie. Ona, bai, ona, bai. Hemen tankera honetako ziklo antolatzen den lehen aldia da, baina atzerrian ohikoak dira. Frantzian esaterako arrakasta handiz egiten dira. Eta nik uste dut asko ikasi beharko degula, ez? Zineuskadikin batera, nik uste dut hau lehenengo edo lehendabiziko kolaborazioa izan da, baina ez da azkena izango.